Zeinen erruarengatik ondoratzen ari dira Estatu Batuak? Ez da Trumpen errua, bakarrik. Nature Science aldizkariak argitaratutako ikerketa batek atirazi du Estatu Batuetako hiri handiak ondoratzen ari direla geroz eta biztanle gehiago dituztelako. 600.000 biztanletik gorako hiri Estatu Batuar guztiak aztertu dituzte satelite datuen bitartez, eta ikusi dute 28 hiritik 25etan azaleraren 2 edo gehiago ondoratzen ari direla. Houston da azkarren ondoratzen ari dena, bestalde, Texas, New Yorkeko LaGuardia aireportuaren inguruko eremuak, Las Vegas, Washington eta San Franciscoko zati batzuk urtean 5 zentimetro ari dira ondoratzen. Baina zergatik gertatzen da hau? Arrazoi nagusia eta larriena ur erauzketak dira. Ondoratzeen 80% eragiten dute. Akuiferoetatik ura atera eta berriz betetzen ez denean, espazio porotsuak kolapsatu egiten dira eta gainazalea ondoratu egiten da. Hala ere, egoera larriagoa da oraindik gas eta petrolio erauzketak dauden lekuetan, adibidez, Texasen. Drill, baby, drill. Zonalde hauetan hazkunde demografikoa handia da eta uraren erabilera asko handitzen da. Domino efektuarekin jarraituta, eraikinen pisuak ere bere biziko eragina du. New Yorken eta Miamin adibidez, eraikin batzuk ondoratzen ari dira, neurri batean inguruan eraikin berrien eraikuntzak lurpean sortutako aldaketen ondorioz. Ondoratzea ez da agerikoa izaten ari Estatu Batuar gehienentzat. Agian, hurrengo urteetan galdetuko dute. Norko biratu gaitu?